lau izan dira. Lau poeten hitza errezitaldieran edo ikuskizuneran etorri da Koldo Mitxelenara. Guztiak ere musikaz lagunduta, guztiak ere musikaren poetikotasunaz jantzita. Lautik bi gaurko poetak, beste bi zenduak. Gaurko eta lengo poetei egin zaie beraz tokia. Estetikari, simboloei, metaforei, antzezpenari, musikari egin zaio tokia. Edoi Etxarte da poetaren hitza jardunaldietako lehenengo protagonista. Bere lehen lana izan zen Suzko Lilia liburuan oinarritutako poesia errezitaldia izan da berea. Andoni Arzilla izan du lagun bide horretan, musikaz, jazz kutsuko musikaz, lagundu baititu batzuetan Etxarteren poesiak, eta lagundu du bestetan ikuskizuna. Gehien-gehienak Suzko Lilia liburukoa dira, eta ba, beste batzuk hori, Arkaitz Cano, Marina Txetaieva, Gabi Laresti, Jon Miranderen Preberten olerki baten itzulpena, naiz eta pixka bat moldatu dugun eta zukan eta batuan jarri dugun hori, Xiberazneko ulertzeko zaila zelako, baina hori. Zer ikustera etorri zareten? Bara, galdetuko bazeni date gaur, atzo, baino lasaiago nagoen, zintzoki baietz esango nizuek. Galdetuko bazen idate Suzko Liliaren emanaldi hau betierekoa izanen ote den, ezetz esango nizueke. Galdetuko bazen idate emanaldi hau ote den Espainiako gizarteak espero zuena, biribilki ez. Beste modu batean esan da. Notizia txarra alda gu eta zuek gaur hemen egotea? Ez. Ez da txarra, baina ez da notizia. Zuekin, Andoni Arzilla, David Ruiz, Asier Oleaga eta nineu Edoi Etxarte. Ela me refaz sur le sable le pas de son monde Désuni, pas vous, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Oi, nahi nuke gaur oroitzaitezen nola lagun ginen lehenago. Ederragoa zen bizia orduan, eguzkia egun baino beroagoa. Ostoilak palarekin biltzen dira, so egin nik ez dut ahantzi. Ostoilak palarekin biltzen dira, oroitzapenak eta gurak baita ere. Eta aiparaizeak ditu eramaten ahanzturaren gau hotzera. So egin nik ez dut ahantzi kantatzen zenidan abestia. Gure irudia den abestia da, zuk ni maita, nik zu maita. Elkarrekin juntu bizi, nik zu maita, zuk ni maita. Baina bizitzak bereizten ditu emeki bihotzak eta arinen ark kentzen maite horien urratsak. Ostoilak palarekin biltzen dira, oroitzapenak eta penak ere. Ene amodio isilak ahatik biziari dio eskertzen alere. Maite zintudan, zu, hainen eder, nola ahaz zaitzaket. Ederragoa zen bizia orduan, eguzkia egun baino beroagoa. Lagun eztiena zintudan, baina zertarako dut pena. Zuk kantatu abestia, sekula ez dut ahaztu. Andoni, David eta Asier arituko dira, musikako konpoketak Andoni Arzillak egin ditu dendenak. Eta ahotsa bakarri dagoenean ere batzutan ba, Andonik berak laguntzen du atzetik. Saiatuko gara olerkiarekin hain erresa den patetismo horretan ez erortzen gehiegi behintzen daiz eta une batzutan ja ezinezkoa den hori ekiditea, ezta?
ez dut pentsatzen, ez naiz kesu, ez naiz borrokatzen, ez talorik egiten. Ez dut desio, ez eguzki, ez ilargi, ez itxaso, ez da itxasontzirik. Ez dut sentitzen nola egiten duen bero, murru hauen artean. Nolakoa den berde lorategia. Eta opari hau, hain desiratua, hain beste itxarondakoa, ez dut jada espero. Ez nau posten, ez goiz honek, ez zarata alaidun tranbia honek. Eguna ikusi gabe bizi naiz, mendea, urtea eta ordua ahaztuaz. Sokak arraskatuan bezala, dantzan nago, dantzari txiki. Itzalaren itzala naiz, ilar gitarra naiz, bi ilargiren itzala. Neskatia tipi bat, harmonika joiten ari da. Jon batek, apur bat bea egon ondoan, erraiten dio. Ze soinu edera egiten dunan, baina nik beste harmonika bat, hobeagoa emanen dinat. Eta bizar labana emaiten dio. Hogei garren mendeko euskal literaturaren figura garrantzitsuenetarikoa dugu Jon Mirande. Xuberoar familia baten jaioa, Parisen eman zuen bizitza guztia, eta euskeraz hogei urteak bete zituen arte ikasi ez bazuen ere, bere literatur jardueran nagusi izan zen euskara bizitza guztian. Jon Mirandek estetika eta pentsamendu ezohikoak zituen garaiko euskal literaturan, eta zaila egin zitzaion kasu askotan bere lanak argitara ematea. Koldo Mitxelenara ekarri duten ikuskizunean, Miranderen bizimodu gogorraren zantzuak ikusi ditugu. Haren poemetan islatuak batetik, eta Ark Andima Ibiñagabeitiari idatzitako eskutitzetatik hartuak bestetik. Kandido Urangaren eta Fran Lasuenen ikuskizunak, Miranderen lanaren eta izatearen zatitxo bat erakutsi digu. Oi, zergatik horretzaitu judu zar batek judako zuaiz gazte hori jota moztu. Ikuskizun hau burutzerakoan zehaztu egin behar zen, zer nahi zan eta azkenean erabaki genuen pues bere obra ikusia, Jon Miranderen obra ikusia eta bere bizitza eta hoi dana, kontutan hartuta, pues bi ardaz nagusi hartzea bat, berak izan zuen korrespondentzia, hau da, gutun ze hori bidaltze eta hartze hori, eta batez ere ze asko gutun asko eta jaso eta bidaltze zituen, oso komunikatze zen jende askorekin, ez? Batez ere Andima Ibiñagabeitia, Andima Ibiñagabeitia bere lagun handia izan zen eta Amerika eta joan behar izan zuen eta hor dune etengabeko gutun harremana izan zuen. Hori alde batetik eta gero bestetik heldunatzaio poesiari. Ibiñagabeitia eta Arandimari. Poeren beste lan zenbait gai ditut euskeraldu. Maite olerki bat, tanabelli eta izui ipui bat edo beste. Ibiñagabeitia eta Arandimari. Metapsikologi maitea gaitzat harturik lan luzetxo bat egiten ari naiz. Nahi nuke psikologi gaindiko eusko ikerkuntza azter bazkun bat eraiki. Ibiñagabeitia eta Arandimari, liburu hauek erosi gura nituzke. Heraldika Baska, El Genio de Navarra, Riqueza y Economía del País Vasco, Instituciones Jurídicas Vascas. Andimari, behar genuke benetako euskaltzaleok, benetako euskaldun akademi batean elkartu edozein politikakeritik kanpo. Andimari,
esango aldi dazu idaztio non ediru ditzakedan. Bat, Espainiako jitoen kaleren ikasbide bat. Bi, Bizkaieraren ikasbide bat. Andimari, adiskide hon, jail andima, nire adiskide, lastan hori, ene pampin eder hori, adiskide hon, adiskide min, adiskide maitea, adiskide maitea, adiskide maitea, anai, nire adiskide hon. Jon Mirande aspaldian ezagutu, bueno, gaztetan ezagutu genuen Jon Mirande, eta, bueno, antxe gelitu zen, eta gerora atzera berriz, heldu genion atzera berriz Jon Miranderi, eta bigarren honetan, behar bada, ja, helduagoak eta hobeto ulertzen berak eginakoak, bere bizimodua, berak bizitzako, egindako bizitza eta idatzitakoak, eta niri oso eragin handia, guri eragin handia indigu, oza, impacta behar bada, ez? Eta ordune beti aktore modura eta sortzaile bezala, pues, beti pues, erronka bat, bueno, erronka bat sortu zian, arek, ez? Eta beti heltzeko gogoarekin, eta pues, gaur arte, oain dala urte terri arte, heldu geniola lan honi, eta pues, burutu genuen. Ostatu terrazetan, giro da gaur, aur leguna lagun, senare mazteak, erdilo, erdizo, irian ditarzunez gainezka zoak, iragaileei onginaian. Botiletan, txu margodunak dizdir ederkiro. Herri baratzetan, neskatxa txukunok sola zintzo dute herri baratzetan. Baina hai, udagonak urratzen zaizkie agure lizun begi zorotzen behatzetara. Gautar poeta batek urkamendi bila nortotxetan kantatzen dio gauari. Ordi badela uste izaiteko da. Gautzenago, delarik itzal zokoetan gartzen, loratzen dira pederasten maitasun minkorrak. Anfora baita da Pello Otxotekoren azken liburu argitaratua. Poesia eta pentsamendua eta edertasunaren bilaketa etengabekoa, anfora berriz, metafora zentrala. Kasu honetan, liburuko poesiak ekarri ditu Pello Otxotekok, Ester Barandiaran izan du pianoarekin lagun, bien artean ikuskizun benetan intimista eskaini dute. Unibertsoa anfora bat da. Barruan kosmosa dago, kanpoan kaosa. Eta anforaren paretak eta poroak zertaz eginak daude? Sakontasuneko arrazoiak anforaren kanpoaldean hurbil. Azaleko arrazoiak aldiz, anforaren ilun sakonetan eskutaturik. Liburua egiten hasi nintzanean, poema motzak egin nituen, eta hori ustuten lortu dudala. Eta anforaren figura edo metafora ondoren etorri izan. Ez dakit nola, baina no, behin buruan proiektuan eukala, ba, ondoren etorri izan, eta bueno, batez ere gizakiaren edo giza izatearen metafora izan nahi du. Batzutan ustute asmatzen dudala, bestetan agian ez, baina bueno, ni behintzat konforme, konten geratu naiz.
Bukarari gabeko eskailera modukoa azaldu hoi zaigu anfora. Zenbat eta gorago, orduan eta urrutirago helmuga. Zenbat eta sakonago, orduan eta ilunago ondoa. Mantxotasuna ez da doaina, jakinduria mota bat baizik. Eta anforaren xularmeetan kiribil geldoak badaude. Poetak munduaren paretak dira. Zenbat eta sendoagoak, orduan eta oihartzun ozenagoa. Garenaren eta ezgarenaren arteko ezberdintasuna, estetika baten itzalpean bizitzea besterik ez da. Zainetako edena anforaren xularmetan garbitzen da. Eta xularmeak gogoertaren isla dira. Behar badan nire kasuan, bai, zuk esan duzun existentziarekiko ba, grina, bueno, grina ez, kezka horren inguruan, ba, sortu izan dela, baina gero gertatu zentzait, momentu oso xamurretan poesia ere nire gana torri da, eta, bueno, ba, bai, estatu dut, poesia ez dela bakarrikan momentu garratz, triste edo, ez dakit, dramatikotan etortzen, momentu xamur eta alaietan, eraberen etortzen da, eta beti ere gozamena, irakurtzea eta idaztea, bueno, jakina poesien eta gozamena da. Einstein ieslaria zen, errefuxiatua, baina ez politikoa batzuek uste zuten modura. Denboraren ieskortasunaren ieslaria. Horregatik asmatu zuen erlatibitatearen teoria, denborazko aberri jakin baten mende ez egoteko. Neri normalean gehienetan kostatzen zait, ez? Bino, egun hauetan ensaiatzen eta kostatzen zait irakurtzea. Eta egun hauetan ensaiatzen aritu gara eta konturatu nahiz musika, ikustu dut aukerak eta ona egin duela, eta musikak asko lagundu nahi neri, baita poemaren barruan, poemaren mezuan sartzen. Ze, bueno, gezurra badiru dire nireak izan arren aspaldi idatzitakoak dira batzuk, eta claro, etxea gogoratzen bere momentu horretan se sortu zizun, ez? Orduan, kosta egiten da batzutan berri sartzea poeman. Eta bueno, ba, melodia hauek, Sati eta Donostia, Mertens eta aukeratu, Esterrek aukeratu ditunak, ba, asko lagundu didate, bueno, pixkat poemaren muinan sartzen. Credo in lucem aeternam. Juan Cruz Igerabideren poema batetan oinarrituta dago. Gaizkia ulertzen duen jainko bat sinisten dut. Gaizkiaren sortzailea ere bera baita. Gizakia eta gaizkia desberdintzen ez dituelako. Funtsean ezer ez dakien jainko bat sinisten dut. Gizakiaren existentzia behar duena, bera nor den eta zertarako den ezagutzeko. Jainko bateratzaile bat sinesten dut. Arrazoia eta sentimenduak bereizten dituen pareta sarri gabe, biak ala biak zelai berberean hasiko dituen jainkoa. Errealitateari zentzua emango dion jainko bat sinesten dut. Egiaren indarrak bultzaturik, pozaren malkoak ureztaturik, eta maitasunaren arnasak haize emanez, mundua aurrera atera dadin nahi duen jainkoa. Eta piztu etzen jainko bat sinesten dut. Argia bera dena, inoiz itzaltzen ez dena, eta berpiztearen beharrik ez duena.
Miguel Hernández duela 100 urte jaiozen Alicanten. Herritik sortutako poeta, artzai giroko poeta, gai sozialekin konprometitua, Espainiako gerran jarrera ezkertiarra bere egin zuena, eta gartzelan denbora luzez egon eta bertan hil zena. 27ko belaunaldiaren baitako poeta, bere-bereak zituen ezaugarriek desberdindu zuten belaunaldi horretako beste poetekiko. Bere poesia ezagunenetarikoa den Las nanas de la cebolla poema oinarrituta, Baiben produkzioak ekarri du poeta handiaren bizitzaren gaineko ikuskizuna. Las nanas de la cebolla gartzelan zela idatzi zuen Hernándezek, bere emazte Josefinak bidalitako eskutitz baten oinarrituta. Eskutitz horretan bere emazteak esaten zion nola bera eta euren semea, ogiaz eta tipulaz elikatzen ziren. Dorleta horreta Bizkaiaren zuzendaritzapean, Asier Hernándezek Miguel Hernández bera interpretatu du, Ana Pimentak, haren emazte Josefina, eta Iñaki Salvadorrek musika ipintzeaz gain narratzaile papera ere egin du. Une baten, Pablo Neruda ere interpretatu du. Me llamo Barro, aunque Miguel me llame. Barro es mi profesión y mi destino, que mancha con su lengua cuanto lame. Soy un simple instrumento del camino. Soy una lengua dulcemente infame. A los pies que idolatro desplegada. Poemen bidez nahi genuen egin bizitza bat kontatu, bere bizitza personala eta poemakin batea. Orduan bide hori jarraitzea, gara hortako inbarrezu, azter bere bizitza ondo aztertu, poemak noiz idatzi ditu, nundi jaio dian, zer, osea, pixkat, investigazio lan hori politia eta hautatzeko zaila ere. Miguel recorre toda España, pero no con el teatro, sino con el fusil. Y de nuevo el dolor por lo que ocurre en la guerra se traslada al papel y escribe su poemario más conocido, Vientos del Pueblo. Vientos del pueblo me llevan, vientos del pueblo me arrastran, me esparcen el corazón y me agrietan la garganta. Los bueyes doblan la frente impotentemente mansa delante de los castigos. Los leones la levantan y al mismo tiempo castigan con su clamorosa zarpa. No soy de un pueblo de bueyes, que soy de un pueblo que embargan. Yacimientos de leones, desfiladeros de águilas y cordilleras de toros con el orgullo en el asta. Nunca medraron los bueyes en los páramos de España. ¿Quién habló de echar un yugo sobre el cuello de esta raza? ¿Quién ha puesto al huracán jamás ni yugos ni trabas? ¿Ni quién el rayo detuvo prisionero en una jaula? Miguel Hernández ezaguna da gehien bat bere gerran hartu zuen jarrera ezkertiar horregatik, ez? Eta hori kontatu nahi genuen, da kontatu behar da. Baina nahi genuen ere persona bezala gehiago. Osa nahi genuen kontatu ez bakarrik, pixkat ez topikoan gelditzeko, ezen Miguel etzan nire bakarrik. Eta orduan pixka bat rekorrido guztia emakume ezautzen, emazte ezautzen denetik, hortik jaiotzen da historia, hiltzen dena, ez? Hor, rekorrido guzti hori. Eta hor dago, karo, etapa politikoa edo implikatuago da hona. Pero todo cambió cuando en enero de 1939 nació Manuel Miguel. Ambos recobramos la esperanza, y aunque pasáramos hambre y solo comiéramos pan y cebolla, teníamos fuerzas para seguir adelante y luchar. La cebolla es escarcha, cerrada y pobre, escarcha de tus días y de mis noches, hambre y cebolla,
hielo negro y escarcha, grande y redonda. En la cuna del hambre mi niño estaba, con sangre de cebolla se amamantaba. Pero tu sangre, escarchada de azúcar, cebolla y hambre, una mujer morena resuelta en luna, se derrama hilo a hilo sobre la cuna. Ríete, niño, que te traigo la luna cuando es preciso. Josefina, luzea pasatzen zuen, gerra garaian, bera kanpoan zegoen, kartzelan, oza, urte asko kanpoan iesi, eta beste asko kartzelan, ez? Eta emakume agusia. Eta urdu numea izen batezien bat tipula. Eta oso, ez dakit, gogorra daldi bere, baina nire politia. Abesti hori, abesti eta poema hori, baina, oza, poema hori berez. ¿Quién encierra una sonrisa? ¿Quién amuralla una voz? A lo lejos tú, más sola que la muerte, la una y yo. A lo lejos tú, sintiendo en tus brazos donde late la libertad de los dos. Libre soy. Siénteme libre solo por amor. Querida Josefina, en fin, estoy aquí como en un hotel de primera, sin ascensor. Me tienes seguro, es verdad. Pero me puedo enamorar porque el patio de mi casa da a unos balcones por los que se asoman algunas muchachas que no están mal del todo. Claro está que no hay peligro de infidelidad porque ellas están fuera y yo dentro. Y a mí me guardan mis papás, más que a ellas sus mamás, de día y de noche. La otra noche soñé con Manolillo, ya con 5 o 6 años de edad. Cuídalo mucho, Josefina, que crezca. Si supieras qué ganas tengo de oír su voz, se me ríen los huesos solo de imaginarla, con que mira lo que me voy a reír el día que la oiga de verdad. Bueno, voy a dejar el lápiz y a esperar tu carta a ver qué me trae de bueno. Manolillo, adiós. Un beso. Pum. Otro beso. Pum. Otro. Pum. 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 Josefina, recibe para ti y para nuestro hijo el cariño encerrado y empiojado y perdido de tu preso Miguel. Adiós. Mira qué artista va. Pues, vea que la emitida de reza. Eta musika hautaketa izan dira, pues batetik hori, ez? Beti Hernandezi lotuta dauden letrak, eta gero Serrat eta Morente, ez? Eta Ibañez, Paco Ibañez, hautatu ditugu, pues behai buruz kantatzen zutelako, eta baita ere abesti gurtzako politia zialako. Orduan pixka denetatik, ez? Bai, eta musikak izugarrik asko indarra dauka, hemen indarra, eta denetako personaia da bezala bilakatzen zaigu, ez? Lotura, personaia dana. El 15 de febrero de 1942 comienzan los trámites para su boda religiosa. La ceremonia se celebró el 4 de marzo, 24 días antes del fallecimiento del poeta. Ahora sí. Lo sé. Gracias. A ti. Menos tu vientre, todo es confuso. Menos tu vientre, todo es futuro fugaz, pasado, baldío, turbio.
menos tu vientre todo es oculto, menos tu vientre todo inseguro, todo postrero, polvo sin mundo, menos tu vientre todo es oscuro, menos tu vientre claro y profundo. El 28 de marzo de 1942, morí a las 5:32 de la mañana, con solo 31 años de edad. Dicen que no pudieron cerrar los ojos del poeta. Miguel murió mirando, y su mirada aún está aquí. Haya el agua su paraíso ansiado y el sudor su horizonte, su fragor su plumaje. El sudor es un árbol desbordante y salado, un voraz oleaje. Para la libertad, sangro, lucho, pervivo. Para la libertad, mis ojos y mis manos, como un árbol carnal, generoso y cautivo, doy a los cirujanos. Llega desde la edad del mundo más remota a ofrecer a la tierra copa sacudida, a sustentar la sed y la sal gota a gota, a iluminar la vida.